soziosanitarioa dauden zulotik atera eta indartze norabidean jartzea. Noski, instrumento horiek ere osasun publikoko ikuspegia txertatuta izan beharko luketen. Gaurko saioan ez gara sartuko neurri guztiak banan-banan azaltzera, luze emango ligukelako, baina bai saiatuko gara programak dituen atalak ikusita, neurri batzuk azaltzen eta ibilbide bat egiten programan zehar. Eta gaurko aurkezpenaren ostean, eskuetan duzue programaren liburuxka, gogo baduzue eta denbora baldin baduzue, irakurri ostean prest gaude zuekin biltzeko, zuen begiradak partekatzeko eta ekarpenak jasotzeko ere. Saioa hasteko diagnostiko bat egingo dut, gero programaren aurkezpenari ekingo diogu eta gaurkoan programa aurkezteko lantaldeko kide batzuk ditut, beste batzuk gaurkoan hor eserita zaudete entzulete ikusle bezala eta beste batzuek lan arrazoiengatik eta kontu pertsonalengatik ezin izan dira etorri, baina barkatu, bai aipatu nahiko nituzke gaur hemen ditudan kideak, gurekin dago Carlos Ibarguren, bera Donosti ospitaleko medikoa da eta emergentziak esiko zuzendaritza kide ohia. Gurekin dugu ere Edurne Agirre, bera Gasteizen lehen arretako erizaina da, erizain komunitarioan espezializatua. Gurekin dugu Lier Imaz, bera epidemiologiako teknikaria da eta biologian doktorea. Gurekin dugu Eserita Larraitz Arriola, bera familia medikoa da, osasun publikoan urte asko egin dituena eta orain soziosanitarioan diharduena. Unai Azurmendi ere gurekin dugu, bera jarduera fisiko sustatzaile aritua da, eta Olatz Merkader ere gurekin dugu, onkologikoko pazienteen elkarteko eta Izan Inurri elkarteko kidea da bera. Eta aipatu nahi ditut, beste 3 pertsona gaur gurekin ez daude, arrazoi pertsonalengatik eta lan kontuengatik. Bata da Jose Ramon Bilbao, bera ikertzailea da BioBizkaian eta irakaslea da EHUn. Itxaso Bengoetxea, bera famili medikoa da, espezialista zainketa aringarrietan, eta Euskadiko eutanasiaren berme eta ebaluazio batzordeko presidenta. Eta Gotzon Bilano ere aipatu nahi dut, bera jubilatu berri da, gizarte langilea eta 52 urte luzez osasun mentalean, Arbako osasun mentalean jardun duena. Eta aurkezpentxo hau eginda, diagnostikoari ekingo diogu, eta Carlos lagunduko didazu. Bai? Bale. Basteko diagnostiko bat egingo dugu, ikus dezazuen guk osasun sistema publikoaren inguruan zein den egiten dugun irakurketa. Eta irakurketa hori egiteko atal batzuek aukeratu ditugu gure ustetan ondo erakusten dutelako zein den gaur egungo osasun sistema publikoko egoera. Eta hasiko naiz osasun sistema publikoko ezaugarritzearen inguruan. Begira, ikusten dugu, hamarkadetan jaurlaritzak asistentzian eta gaixotasunean oinarrituriko osasun sistema publiko bat eraiki duela eta apenas ez duela ahalegin bat egin osasun sustapenean, zaintzan eta prebentzioan oinarritutako sistema bat eraikitzen. Munduko osasun erakundeak teorizatuta izan arren, estrategia bat izan arren, eta jaurlaritzak ere teorizatuta izan arren, ikusten dugu hor apenas ez dela ahaleginik egin. Begirada eta errekurtzoak batez ere asistentzian kokatu dira. Eta horren lekuko osasun saileko arrakala eta inkomunikazioa. Alde batetik arrakala bat ikusten dugu osasun sailean bertan Osakidetza eta osasun publikoaren artean, eta bestetik ere arrakala bat ikusten dugu osasun saila gainerako jaurlaritzako sailekin. Eta azkenik, aurrekontuetan ere ikusten da dirua nola banatzen da. 2024ko aurrekontuak ikusten baldin baditugu, 4.800 milioi direla guztira osasun sailak dituenak, hor ikusten da osasun sailetik Osakidetzara zenbat bideratzen diren, 3.500 milioi, eta beste guztia gainerakoa da. Inbertsioetara pasatuko naiz, eta diru kontuak aipatuko ditut. Esaten digute urtero, inoizko osasun aurrekontu handienak ditugula.
Baina begira da, atzera botatzen baldin badugu, eta 2008tik evoluzioa aztertzen baldin badugu, ikusten dugu, osasunen aurrekontu osoarekiko, pixua beti 2 punturen barruan ibili dela, bai? 131,85 eta 134 artean. Eta egiten badugu alderaketa bat, 2024ko aurrekontuak eta 2023ko aurrekontuak, ikusten dugu osasun saileko aurrekontua osoarekiko pixu berdina daukatela, 132,5. Gero bestetik, esaten digute, eta hau askotan entzuten dugu, gehien inbertitzen dugunak garela osasunean. Baina hori egia da. Osasun sailburuak legebiltzarrean esaten digu, pertsonako gastua 2.200 eurokoa dela. Baina joaten bagara eta barne produktu gordina hartzen baldin badugu indikadore bezala, badakit barne produktu gordinaren inguruan eztabaidak egon daitezkela, baina adierazle bada esaten duena herrialde baten aberastasuna zenbatekoa den, ez? Indikadore hori hartzen baldin badugu, ikusten dugu estatuan, estatu espainiarrean, taulatik bera gaudela inbertsioan. Eta Europara joaten bagara ere, eta alderatzen baldin bagara herrialde aurreratuenekin ere, ikusten dugu taulatik bera gaudela. Hauek ministerioko datuak dira. Baina gauza bat esan behar dugu, guretzat ez da importanteena inbertsioa eta gastua. Errekurtzoak ez dira infinitoak. Guretzat garrantzitsua da inbertsioa eta gastua nora bideratzen dan, nola kudeatzen dan, eta zein politikekin alineatzen den. Eta guretzat bereziki importantea da egiten den inbertsio horren itzulera. Zeren ez da berdina lehen arretaren itzulera edo espezialitateko edo ospitaletako itzulera. Eta hori kontutan hartzekoa da. Eta lehen arretara joaten bagara eta diru kontuekin jarraituz, ez dakigu lehen arretan zenbat gastatzen dugun, zenbat inbertitzen dugun. Jaurlaritzako aurrekontuetan hori ez dago gardentasunez azalduta. Eta horrela aitortu du osasun sailak legebiltzarrean bertan idatziz egindako galdera batean. Ministerioko datuak hartzen baldin baditugu, ministerioko datuetan estimazio bat egiten da, eta esaten da, lehen arretan 13% inbertitzen dela. Baina esandakoa, oraindik hor, gardentasunaren inguruan asko dago esateko. Eta orain pertsonal politikara joango gara. Ezagutzen duzue Osakidetzako plantilla? Hilero Osakidetzan plantilla aldatzen da. Eta ez da bajegatik eta lizentziagatik. Ez da horregatik bakarrik. Begira, plantilla 55.000koa bada, eta horrik entzen baldin badizkiogu estrukturan ez daudenak, hau da, temporalak direnak, koiunturalki lanpostuak betetzen ari direnak, 32.000 eta 452ko plantilla geratzen zaigu, laranja. Laranja horri, kentzen baldin badizkiogu interinoak, geratzen zaizkigu 19.000 finkoak. Orduan, Osakidetzan bakarrik 19.000 finko ditugu plantillan. Orain suposatzen da, 7.639 langile finkatuko dituztela, suposatzen da 3.723 plaza regularizatuko dituztela. Baina kontuan hartu behar da, azken urteetan, zenbat jubilazio egon diren, milaka eta milaka, eta kontutan hartu behar da ere, izeta legea bezala ezagutzen dena 20/2021 helburu bat jartzen duela, behin-behinekotasuna 108ra jaitsi behar dela. Eta ikusten da, momentu honetan, 157an dugula behin-behinekotasuna. Jubilazioak aipatu ditudanez, datu bat emango dizuet ideia bat egiteko. Datu hauek dira guk legebiltzarrean osasun sailari eskatzen dizkigunak eta bidaltzen dizkigunak. 2023 eta 2025 artean aurreikuspena da 1.391 mediku jubilatuko direla, aurreikuspena. Eta erizainak 913 eta osasun publikoan 73. Orain, badakizue egonkortze prozesuak ari direla martxan jartzen, baina zer gertatzen ari da?
jarraitzen dutela kontratazio politika berdinarekin, eta horrek esan nahi du berriro hasiera kasillara bueltatzen garela. Eta honekin zer esan nahi dut, lehen ikusi dituzuen horrek grisean dauden lanpostu horiek legearen arabera, izeta legearen arabera, bederatzi hilabete betetzen dituztenean ja regularizatu behar dira. Ez badira regularizatzen, lanpostuak suntsitzen dira. Orduan, daukagu kalkulo bat eginda, eta hori da mahai sektorialean ere sindikatuei aitortu zaiena, 2025 bukaera bitartean 3.600 lanpostu arriskuan daudela. Grafikan, Carlos, jarriko didazu mesedez grafika berriro? Bai. Grafikan ere hor piko batzuk ikusten dituzue, urdinean eta laranjan, eta horrek koinziditzen du Europan sententziak eman direnean, eta Europak tokea eman dionean Jaurlaritzari behin-behinekotasunagatik. Horrek erakusten duena da, Jaurlaritzak ez duela borondatez egonkortze prozesuak, ez eta plazak regularizatu. Eta hor, beraz, intentzionalitate argi bat ikus daiteke. Gure ustetan, Osakidetzaren gainberaren kausa nagusia, kausa printzipala indarrean egonten eta indarrean dagoen pertsonal politika da. Bai lehen arretaren gainberarena, bai etenik gabeko arretagunena, bai oroar, ospitaletakoa eta oroar Osakidetzako eremu guztietakoa. Azken hamarkadetan, pertsonal politika nagusia izan da, dauden beharrak behin-behinean betetzea, behin-behinekotasuna sustatu da. Eta horrek zer esan nahi du, kontratu motzak, kontratu prekarioak, gain zamak, mugikortasun handia, profesionalizazioan zailtasunak, formakuntza galtzea. Eta horrek esan nahi du ere, sanitarioak ez diren lanpostuetan privatizazioa eta privatizazioa. Eta ondorioak zeintzuk izan dira? Ondorioak izan dira, hain garrantzitsua den longitudinalidadea galtzea lehen arretan, poliki-poliki arreta kalitatea galtzea, profesionalen desmotivazioa eta profesionalen iesa. Pertsonal politika albo batera utzita pasatuko naiz labur-labur itxaron zerrendetara. Itxaron zerrendetan ez dago gardentasunik. Osasun sailak ez ditu gardentasunaren ireki atean publikatzen, datuak ematen ditu, legebiltzarrean guk eskatzen, baldin baditugu soilik. Eta itxaron zerrenden aregotzea ez da bakarrik izan pandemiagatik. Pandemia aitzaki bezala erabili da askotan. Eta datu bat emango dizuet. Pandemiaren momenturik gogorrenak pasa zirenean, eta hauek ministerioaren datuak dira, Espainiako gainerako erkidegoetan itxaron zerrendak 7% igo zirenean, EAEn 29% igo ziren. Zer gehiago gertatzen da? Gertatzen da Osakidetzan, mahai sektoriala ez dela sindikatuekin elkarlanerako mahai bat, informazio mahai bat bilakatu da mahai sektoriala. Asko kostatu da akordioak egitea, eta akordio puntualak egin dira, mobilizazio askoren ondoren. Eta gero, akordioa lortuta ere, betetzeko mobilizatu egin behar izan dira, eta horren adibide da lanbide garapena. Lanbide garapena ia urtebete kostatu zen betetzea. Zer ikusten dugu gehiago? Ikusten dugu gehiago ere, osasun sailak eta Osakidetzak diseinatzen dituzten planak, edo hobeto esan da, diseinatzea ere externalizatzen dituzten planak, ez dituztela ejekutatzen. Edo gobernuak egiten duenak ez duela zer ikusirik planetan agertzen dena. Eta ari naiz, onkologiako planarekin, osasun marko estrategikoarekin, osasun planarekin, zainketa aringarrien planarekin, pazientearen segurtasun planarekin, euskararen erabilera normalizatzeko planarekin, osasun mentalaren estrategiarekin, adikzioen planarekin, eta abar, eta abar. Osakidetzako, ikusten dugu ere, Osakidetzako erabiltzaileen eta pazientearen ikuspegia txertatzeko ez dagoela instrumenturik. Hor badaukagu dekreto bat, erakunde sanitario integratuena, osasun kontseiluak sartuta daude, baina ez daude aktibatuta. Eta ikusi dugu, 2023an, herritarren aldetik inoizko keja altuenak ditugula. 12. legegintzaldian, bukatu berri den legegintzaldian,
osasun sailak ere etengabe gatazkak piztu ditu. Etengabe arazoak sortzen egon da, eta horrelekuko Donostiako esiko zuzendaritzaren zeseak eta dimisioak, Basurtoko bihotz kirurgiarena, Bidasoako esiko obrak, etenik gabeko arreta guneak, eta abar, eta abar. Eta bi datu eta ja diagnostikoarekin bukatzen dut eta programara pasako gara. Euskadin bizi diren, hau eustateko datua da, Euskadin bizi diren 504.762 pertsonak osasun aseguru pribatua, azkenengo datuak dira, izan zuten 2021 batean. EAeko biztanleen 23%ak. Zifra hori, 2019ko ekitaldiarekin alderatzen baldin badugu 6% handitu da, eta 2019ko ekitaldiarekin konparatzen baldin badugu, 15% igo da. Eta bukatzeko datu bat, eta listo. 2024ko aurrekontuetan, itunak, 9% igo ziren, baina soziosanitarioan, itunak 57% igo ziren. Eta hau esan da, zertzelada diagnostikoaren zertzelada nagusi hauekin, pasatuko gara prestatu dugun programaren aurkezpenera. Orain programari helduko diogu, egiten dugun diagnostiko horri balik eta erantzun egokienak bilatzeko intentzioarekin. Hasteko, esan beharra daukat eta ideia bat azpimarratu nahi dut. Osasun sistema publikoak behar bezala funtzionatzeko langile guztiak direla beharrezkoak, sanitarioak direnak eta sanitarioak ez direnak, hau da, garbitzaileak, elektromedikuntzakoak, mantenimentukoak, zelariak, erizaintzako zainketa osagarrietako teknikariak, informatikariak, medikuak, erizainak, guztiak dira beharrezkoak. Eta gauza bat esan nahi dizuet, noizbait norbaitekin ahazten baldin bagara, mesedez, joatea eta belarretik tiratu. Hori esan da, programaren aurkezpenari ekingo diogu, eta hasteko argazki bat izan dezazuen, eskematxo baten bidez, aurkeztuko dizuet programa. Programak bi eremu nagusi ditu bai. Lehenengo eremuan, azten gara azaltzen guk nola ulertzen dugun osasuna. Zein den gure begirada? Guretzat hau importantea da, zeren begiradaren arabera eredu bat edo beste bat dagoelako atzean, eta politika batzuk edo beste batzuk implementatzen direlako. Ondoren, esaten dugu guretzat zein den osasun sistema publikoko ardatza, eta azaltzen dugu herritarrak direla guretzat ardatzak. Baina esaten dugu horretarako ezinbestean langileak zaindu behar direla. Atal horretan ere presentzialtasunari garrantzia ematen diogu, lehen arreta sistemaren bizkarrezur definitzen dugu, eta esaten dugu ere, indarrean egon diren politikak deshumanizatu egin dutela osakidetza bereziki, eta birhumanizaziorako konpromisoa hartzen dugu. Ondoren azaltzen dugu nola lan egingo dugun, eta ondoren titularretan azaltzen dugu zeintzuk diren gure erronka nagusiak. Eta bigarren eremuan azaltzen dugu behin gobernua hartuta, osasun sailean sartuta, zeri ekingo geniokeen, eta nola ez, lehenengo pertsonal politika transformatzeari ekingo genioke, gure ustez, lehen esan dizuedan bezala, osakidetzaren narriaduraren kausa printzipala delako. Ondoren, gobernantza eredu eraldaketa jasotzen dugu, hori bi azpiataletan azaltzen dugu. Alde batetik, kudeaketa orokorrarekin loturiko gobernantza, eta gero bestetik, ardura karguetara zarbidea nola antolatuko genuken. Behin azalpen horiek eginda, eta herritarraren osasuna erdigunean hartuta, osasun sustapenaren alorra xetzen dugu, eta hor, herrietan, hirietan eta auzoetan, maila komunitarioan lan egiteko ekimenak jasotzen ditugu. Ondoren, lehen arreta jorratzen dugu, konturatuko zineten, lehen arreta erakunde sanitario integratuetatik kanpo
kokatzen dugu programan, gure ustez berebiziko garrantzia duelako. Ondoren, osasun mentala jorratzen dugu, eta ondoren, erakunde sanitario integratuak. Eta bertan, pazientearen ikuspegia txertatzeko hainbat neurri jasotzen ditugu, itxaron zerrenden inguruko neurriak ere, adikzioak, soziosanitarioa, onkologia, hizkuntza politika, zaintza aringarriak, gaixotasun arraroak eta prebalentzia txikia duten gaixotasunak, COVID iraunkorra, medikuntza pertsonalizatua, eta irekita dauden auzi guztiak, azken urteotan eztabaidagai izan ditugunak legebiltzarrean, Gasteizeko osasun zerbitzuen egoera, landaguneetakoa, Irungo lehen arretarena, Bidasoako esikoa, Basurtoko bihotz-kirurgiarena, Barrualde Galdakaoko esiarena, Tolosaldeako kalitatezko arreta hori bermatzearen erronka, etenik gabeko arreta gune murrizketak, eta abar, eta abar. Eta gero, programa bi blokekin bukatzen dugu, publifikazioaren blokea eta bestea ikerketarena. Eta bukaeran baldin badaude ere, horrek ez du esan nahi garrantzi txikiagoa ematen diegunik. Bueno, eta hori esan daia, ataletara sartzen naiz, eta poliki-polikian erekidekin joango gara xetzen programa. Hasteko, geldialdi bat egingo dugu, nola lan egingo dugun. Guretzat oso importantea da, gobernura iristen bagara osasun sailaren eta osakidetzaren lan egiteko moduak aldatzea. Guretzat entzutea, begiradak partekatzea eta ekintza izan behar dira ipar orratza. Eta jasotzen ditugun neurrien artean, besteak beste, legegintzaldiko lehen 6 hilekoan osasun arloko eta zaintzen arloko herri mugimenduekin eta plataformekin biltzea, legegintzaldira begirako eurekin lan egiteko prozesuak definitu, ireki eta beraiekin neurriak adosteko, eta gero neurri horiek aurrekontuetan kronograma batekin eta partidekin sartzeko. Gauza bera egingo genuke ere, Osakidetzako esietako zuzendaritza eta langile guztiekin, osasun publikoko eta adikzioetakoekin, osasun mentalekoekin eta soziosanitariokoekin. Ezi bakoitzan. Guk ez dugu nahi gobernu bat egongo dena bulego batean Gasteizen, edo Bilbon, edo Donostian. Nahi dugu gure ekipoa, zentroz zentro, errealitatean bertan, lehen lerroan daudenekin, eskutik gobernatzea. Planteatzen dugu ere, alde sozialarekin, sindikatuekin, gobernua hartu bezain pronto, bildu eta negoziatzea, ikusiko zenuten plantatzen ditugula 5 neurri, guretzat 5 neurri horiek printzipalak dira legegintzaldira begira, baina irekiak egongo ginateke beraiek beste neurri batzuk ikusiko balituzte, eta maiz sektorialaren izaera aldatzea ere aurre ikusten dugu. Hori nola lan egingo genukeen zertzela batzuk eta neurri batzuk aipatzarren. Ondoren, pertsonal politika eraldaketari helduko diot. Atal hau guretzat zentrala da, oinarrizkoa da eta ezinbestekoa da. Makina bat neurri aurkituko dituzue bertan, baina gaur batzuek azpimarratu nahiko nituzke. Kontratu eredua aldatzea proposatzen dugu. Kontratu egonkorrak eta luzeak. Planteatzen dugu ere asistentzia, formazioa eta ikerketarekin lotzea, arau bidez, malgutasunez, baina portzentaje batzuek zehaztea. Zen momentu honetan ikerketa egiteko nola ibili behar den, ez dauka zentzurik, eta asistentzia hobetzeko formazioa eta ikerketa ezinbestekoak dira eta alderantziz. Kategoria guztientzat ere, lanbide garapeneko ibilbide berria definituko genuke, implikazioan, lortu beharreko helburuan eta formazioko adierazleekin. Planteatzen dugu ere OPE eredua aldatzea. Besteak beste, planteatzen dugu OPE azterketa bakarra bakoitzaren ibilbide profesionalean. Gero norbaitek nota igotzeko berriro aurkeztu nahi baldin badu, bere esku egongo da, baina hori da gure planteamentua. Beste neurri bat,
bi plantillekin amaitzea bukatzen dugu, zeren momentu honetan plantilla estruktural eta plantilla funtzionalaren erabilera maltzurra egiten da eta ez dago gardentasunik, eta planteatzen dugu plantilla bakarrera joatea. Planteatzen dugu ere, osasun profesionalentzat erakargarriak ez diren eremuetan, izan lehen arretan, izan eskualdeko ospitaletan, ze hau ez da gertatzen lehen arreta guztian, eta ez da gertatzen eskualdeko ospitale guztietan, planteatzen ditugu pizgarriak. Ez bakarrik soldatarenak, baita ere kontziliazioa, puntuazioa, ordutegian malgutasuna, jardunaldietan, eta abar, eta abar. Hau Osakidetzaz, bai? Eta guztiok gehiago ezagutzen dugu Osakidetzan zer gertatzen den, lier, baina zer gertatzen ari da osasun publikoko zuzendaritzan, osasun sailean? Bueno, aipatu duzun bezala hasieran ni epidemiologiako teknikaria naiz eta epidemiologia ezagutzen dut eta hortaz hitz egingo dizuet, ez? Epidemiologia bat duela 4 urte arte iaia ez ezaguna zena eta pandemia bat eta gero, nolabaiteko protagonismo hartu duela eta jende gehiago ezagutzen duena, ez? Eta gaiari dagokionean, aipatu duzu ez, EPEen arazoa, osasun publikoaren barruan, 2023an orain EPEak egin diren arte, aurrekoak 2000. Urtean egin ziren, bai? 20 urte baino gehiago pasa dira. Eta horrek ekarri duena da, epidemiologiako zerbitzuetan gaur egun lan egiten duten teknikari guztiak, behin-behinikoak edo interinoak izatea, bale? Horretaz gain, duela 3 urte onartu zen kidegoen eta eskalen lege berri bat, eta hor, osasun publikaren barruan dauden 2 eskala, direla epidemiologiako teknikarienak eta osasun publikoko teknikarienak eskala batean batu ziren, bai? Biak osasun publikoaren barruan egon arren, eskala hauetan egiten den lana eta ezagutza ezberdinak dira, ez? Hori alde batetik eta beste batetik ikutze badugu kontutan osasun publiko teknikariak epidemiologiak alako 5 direla, hau da bozkoitza, eta epidemiologian gauden teknikarietako askok denbora gutxi daramagula lanean, orain, hilabete hauetan EPE hauen argitaratzea egiten denean gertatu daitekena da epidemiologiako zerbitzuak epidemiologian inoiz lan egin ez duten jendez betetzea. Eta hori arazo bat izango da zerbitzu hauetako lana aurrera eramateko. Bestalde, badago beste eztabaida bat eta da profilena. Teknikari hauek, epidemiologiako teknikariak hasi zirenean, teknikari guztiak medikuak ziren, bai? Baina gaur egun mediku hauek erretiratzen ari dira, Bizkaian nire zerbitzuan pasaden urtean 3 mediku erretiratu ziren, eta gaur egungo medikuek ez dute epidemiologiako teknikarikotako plazatara joan nahi, batez ere, Osakidetzan, baldintzak batez ere ekonomikoak hobeak direlako. Nien nahi sartuko profil hauen beharraz eztabaidatzen, baina bai uste dudala, badaudela ere beste profil batzuk oso beharrezkoa direnak, epidemiologian oinarrizkoa den ikerketa aurrera eramateko diela bioinformatikarienak, datuen analizian espezialista direnak, uste dudala beharrezkoa direla eta etorkizun batean beharrezkoagoak izango direla. Aipatu duzuna azkenean deskapitalizazio bat da, baina zergatik gertatzen da hori? Nik uste dut gai honetan eta beste askotan bezala honen atzean dagoena da erabateko utzikeria eta planifikazio falta. Ez dago beste azalpenik. Eskalen legea zirriborroa argitaratu zenean, epidemiologiatik gertatu zitekeen arazo hau plazaratu zen, alegazioak ere egin ziren, baina, ekibarro zute kontutan, eskalen legea dela, administrazio osoko eskalen lege bat, eta hor, gurea oso gauza txikia zen, eta alegazioei muzin egin zitzaien. Eta esan dudan bezala, eskalen legearen arazo hau ditzatekaina handia izango, ez balitz izango, ez dela egon estabilizazio prozesurik azken urteetan, eta behin-behinekotasuna erabatekoa dela. Orduan, orain gertatuko dena da, urrengo hilabete eta urteetan, erabateko mugikortasuna egongo dela, inestabilitate oso handia egongo dela, ez dagoelako funtzionaririk nolabait zerbitzu horietan mantenduko direnak, eta zerbitzu horien ezagutza eta esperientzia transferituko dutela. Ni gutxenez oso argi daukat, administrazio ni behin-behinekotasuna asko gustatzen zaiola, bakarrik Europa etorri denean jarri dituela martxan estabilizazio prozesu hauek, berandu dela, eta ikusiko dugu urrengo urteetan zer gertatzen den.
Eskerrik asko. Bueno, eta orain pasatuko gara gobernantza eredu aldaketa blokera, eta hor laguntza eskatu nahi diot Carlosi. Carlos, urte mordoska bat daramazu esparru desberdinetan. Jakineko nuke zuk nola ikusten duzun egunerokoan kudeaketa eta gobernantza hori, eta gero, bueno, hemen dauden kideei planteatu zer neurri jasotzen ditugun programan. Zer ikusten dugun, ez Rebeka, zer ez dugun ikusten. Azken aldian ez dugu zuzendaritzako inungo kiderik ikusi gure zerbitzutan. Ez zaigu inorretortzen galdezka ze behar dugun lan ondo egin alizateko. Eta hu izango da, zuk esan duzun bezala ingo dugun lehenengo pausua, ez da? Entzun. Nire lagun batek dio, bi belarri eta ho bakarra ditugula, eta ondorioz, hitz egiten dugunaren bikoitza entzungo dugu, joaten gerenean. Baina, honen horretik beste gauzatxo bat gustatuko lidatzaidaken eri egitea. Eta da kaxoi baten bilaketa. Kaxoi bat bilatu behar dugu, pistaren bat badugu. Haundila behar du izan, giltzarra poz josita egon behar du, ez dago bertan pentsatzen duzuen, hori topatuko bagenu ere esango genizueke, baina ez da hori. Zuk aipatu dituzun plan eta estrategia guzti horiek jasotzen ditun kaxoia topatu behar dugu, ze horregon behar dute, nunbait kudeatzen ez dian eta publikatzen dian estrategia guzti hauek, ez da? Zuk aipatu dituzu batzuek, minbizia, osasun mentala, euskera, segurtasun klinikoa, hori topatu eta horiek kudeatuko ditugu. Eta horiekin batez ere nahi dugu arrakala puskatu, ze ikaragarrizko arrakala dago. Ikaragarrizko arrakala dago profesionalak, zuzendaritzak eta gizartearen artean, ez da? Gure kudeaketan asistentzia kudeaketa da inguratu nahi dugu, eta kudeaketa asistentzia da inguratu nahi dugu, ez da? Eta horretarako persona kritikoz inguratu nahi dugu. Ez ditugu inguruan dena ondo egiten dugula esango diguten pelotarik nahi, ez da? Arrakala dago, aipatu ditudan alor hauetan, baina arrakala ikaragarria dago ere asistentziaren barruan, sanitarioen barruan, ez da? Ospitala, lehen arreta, osasun mentala, esiak, izenak dioen bezala erakunde sanitario integratua arrakalau gutxitzeko eta integrazioa lortzeko sortu bazidan ez dute bere helburua lortu, porrot egin dute, zez gaude hasi zianean, esiak hasi horreti baino integratuagoak ez gaude, ez da? Egia da baditugula Osakidetza gaur egun planteatzen ditugun erronka hauei aurre egiteko tresna interesgarria badituela, ez da? Eta horien artean aipatu nahiko nuke peaz edo paziente eta erabiltzaileen atentzio zerbitzuak, ez da? Bertan, kexa, zorion eta iradokizun asko jasotzen dira, eta guretzako zerbitzuetan jasotzen den zorion, kexa, iradokizun oro urre da. Evidente, oro urre da. Baina hauetako bakoitza kudeatu nahi dugu. Hor jasotzen den iritzi bakoitza kudeatu nahi dugu, eta gaur egun ez da hori egiten, ez da? Prozesuetan sartu nahi dugu, gero eta zorion gehiago egon daitezen, eta gero eta kexa gutxiago egon daitezen. Eta norbaitek esango du bai, baina horretarako autonomia gehiago behar dute, ados eta prest gaude autonomia gehiago emateko, profesionalei, zerbitzuei, esiei, hori bai, erantzukizunez. Eskatuko zaie emaitzen errendimentu bat egin dezatela, ez zuzendaritzen aurrean, baizik eta gizarteen aurrean egin dezatela erantzukizun hori, ez da? Beraz, labur bilduz, ze gobernantza eredu planteatzen dugun, suak itzaltzetik, gaur ikusten dugun suak itzaltze horretatik, kudeatzea pasa nahi dugu, ez da? Eta gainera, erabaki politikoi metodoa jarri nahi diegu. Eta metodo hau jartzeko antolakuntzako goi mailako teknikarietaz inguratuko ginateke. Edo zergatik ez, ausardia pixka bat botako diot eta inguratuko gara. Eskerrik asko, Carlos. Eta orain, osasun sustapeneko alorrera pasako gara.
atalau Lier eta Unairekin jorratuko dugu, baina aurretik 3 neurri aipatu nahiko nituzke, programan jasota daudenen artean, ikusiko duzuen bezala oso bustita dago gure programa osasun sustapenaz. Gure asmoa da, osasun publikoak lagunduta, herrietan, auzoetan, hirietan, maila komunitarioan lan egitea, mugimendu feministekin, herrian egon daitezkeen plataforma desberdinak, elkarlanean jarriz, lehen arretarekin, udaleko zerbitzu, normalean gizarte zerbitzuak izaten dira, baina zerbitzu desberdinak izan daitezke, kirol zerbitzuak ere, eta aldundiak ere, bai. Horrela, osasunean eragina daukaten determinanteetan lan egiteko, bai, eta hori hasiko ginateke egiten ingurune eta herritar zaurgarrienetatik. Planteatzen du ere emakumeen alduntzeko lan ildoak ere jorratzea maila komunitarioan, baina garbi daukagu emakumeen fase biologiko desberdinak patologizatu gabe egin behar dela. Hor ikusiko duzue neurrien artean. Planteatzen dugu ere udaletan osasun aktiboen mapak egitea, era parte hartzaile baten bidez, eta horretarako ere osasun sailetik dirulerro bat sartuko dugu. Horrez gain, tokian tokiko, auzoetan, hirietan eta herrietan, izan hezkuntzan, lantokietan, gazteak mugitzen diren inguruneetan eta barretan, eskuhartze programa bat jarriko dugu abian, adikzioen oinarrietan dauden kausak lantzeko, ez ondorioak, kausak lantzeko, eta horretarako psikologoekin, erizainekin, gizarte langileekin, ekipo komunitarioak, tratamentu asertibo komunitarioko ekipoak formatuko ditugu. Lier, zu ari zara, osasuna sustatzen, edo osasun publikoko zuzendaritzan ari zara, baina ikusten ari gara, osasun publikoko zuzendaritzak apenas ez duela, ez? Osasunik sustatu. Galdera da, hain zaila da osasuna sustatzea? Nik uste dut osasun publikoan lan egin edo osasun publikoaren inguruan zerbait irakurri edo ikasi duen orok badakiela osasun sustapena dela gizarte osasuntsu baten oinarria. Deno dakigu gure gizartean inpaktu handiena duten gaixotasunak, esaterako minbizia edo gaixotasun kardiobaskularrak oso erlazionatuta dela bizitza ohiturekin. Denok ulertu dezakegu gure gizartean orokorrean gutxiago alkohol gutxiago eran, dieta osasuntsuago eraman edo kirol edo ariketa pixka gehiago egingo bagenu, gaixotasun hauen inpaktua izugarri jaitsiko litzatekeela. Eta hori da osasun sustapenak egin beharko lukeen lana, ez? Nolabait bizi ohitura osasuntsuak sustatzea. Hau esan da, nik osasun publikoan sartu nintzenean, atentzia baditu zidan, ikusten nuenean zerbitzuak nola egituratu da zeuden, osasun sustapenean oso teknikari gutxi daudela, eta beraien zerbitzua oso txikia dela, alderatzen badugu epidemiologiarekin, edo osasun publiko teknikarienekin askoz ere gehiago. Eta nik uste dut horrek adierazten duela fokua ez dagoela ondo jarria gai honetan. Nire iruditzen zait gertatzen dela pixka bat osasun sistema lehen mailako arretarekin eta ospitalekin gertatzen daren berdina. Nire ikuspuntutik oso argia da gure osasun sistema lehen mailako arretak izan beharko lukeela askoz ere errekurtso gehiago, prestigio gehiago eta protagonismoa askoz ere handiagoa. Osasun sustapena eta prebentzioa, baina prebentzio primarioa dela gaixotasunak edo hauek baldintzatzen dituzten baldintza hauek agertu baino lehen egiten den prebentzio hori basikoa dela. Lehen-mailako arretan prebentzio hori egingo balitz eta osasun sustapenetik prebentzio hori egingo balitz, gaixotasun hauen karga izugarri jaitsiko litzateke. Orduan, nik uste dute gertatzen den osasun sisteman gertatzen den berdina, gertatzen dela osasun publikoaren barruan. Nik uste dut osasun publikoaren barruan osasun sustapenak duena bainoz ere protagonismo eta errekurtso askoz ere gehiago eki beharko lukela lan hau aurrera eramateko. Oso ondo. Eta orain gurekin daukagu, Unai, bera jarduera fisikoko sustatzaile aritua da, eta ari da lehen arretarekin, herrietan, udaletan, osasun publikoarekin ere, eta gizarte zerbitzuekin ere, orientazio zerbitzuak plantatzen ditugu, horietako neurri bat martxan jartzen. Aurrera, Unai.
Aupa, arratsaldeon guztioi. Yo, justo en contra de todos los demás, soy del chándal, no soy de la bata. Por eso me han puesto y me he colado y aquí estoy. Pues sí, os voy a contar más o menos lo que está plantando Rebeca en el tema de los servicios de orientación. Pero va todo en línea y yo supuestamente soy ibefo, soy del chándal, no soy de la bata, pero hasta hace poco no me consideraba como un promotor de la salud. Y sí soy. ¿Por qué? Porque si cogemos en el programa cómo hemos definido qué es la salud, la promoción de la salud es mucho más que la ausencia de enfermedad. Entonces, básicamente, lo que voy a explicar aquí son hechos, son propuestas, son tangibles, se basan básicamente en la acción comunitaria y en la infraestructura social, que es aprovechar lo que a día de hoy ya tenemos en todos los sitios. Si somos la primera fuerza municipal de Euskal Herria y la acción comunitaria la podemos ejercer, imaginaos cuando estemos en el gobierno las cosas que podremos hacer. Entonces, yo para explicar esto voy a hacer 2 frases y una pequeña performance. Como soy del chándal, os voy a hacer moveros, ¿vale? No os pongáis nerviosos, no es para sudar. 2 frases para captaros la idea. Mi centro de salud no es el único centro de salud de mi pueblo, de mi barrio, de mi ciudad. Es de Rafa Copiño. Otra frase, que ya la ha puesto Rebeca encima de la mesa. Si el problema es social, la solución también será social. Todo esto que conlleva o cómo haríamos para pasar de hitzetatik ekintzara, de las palabras a la acción, pues es lo que voy a hacer. Os voy a pedir que os pongáis todos de pie, por favor. Ahora mismo el de la cámara se está acordando de mi madre, o sea que es Cumiñac. Os voy a hacer 3 preguntas y cuando la respuesta es no, os sentáis. Estas 3 preguntas las tienen todas las profesionales de sanidad, tanto medicina como enfermería, en el ordenador, en Osabide Global, en el centro de salud, ¿de acuerdo? La primera pregunta es, siempre haciendo referencia a los últimos 7 días, ¿de acuerdo? Hacéis un poco de introspección y a ver si lo que dice Unai en estos 7 días lo he hecho. En estos últimos 7 días, incluido el de hoy, he caminado, andado, hecho actividad física vigorosa de intensidad moderada más de 300 minutos. Si la respuesta es no, os sentáis. Los últimos 7 días, unos 300 minutos. Lo voy a hacer rápido porque tengo que hacerlo rápido. Segunda pregunta, porque aquí vais a caer más gente, o sea que no tengo ningún problema. En estos últimos 7 días, ¿habéis utilizado 2 días para hacer durante una media hora ejercicios de flexibilidad, de coordinación, de movilidad articular? Y la última, y a ver si os acercáis a los resultados que viene SCAP. SCAP es la encuesta vasca de salud, ¿de acuerdo? A ver si llegamos a ese número. En estos últimos 7 días, ¿habéis utilizado 3 para hacer durante media hora un trabajo de fuerza muscular? Vale. ¿Os podéis sentar todos? Y sigo con mi disertación. Si aplicáramos la política de salud que se viene aplicando hasta ahora sin tener en cuenta ni la acción comunitaria ni los determinantes de salud, podría culpabilizar a todos aquellos que os habéis sentado en que no os habéis puesto las pilas, es que no os organizáis, es que no te pones, es que no me haces. Podría ser una estrategia. Os voy a dar unos datos para seguir dándole vueltas. 8 de cada 10 personas son activas según la encuesta vasca de salud. Pero qué casualidad que dejamos de ser más activos cuando aparece la brecha de género, cuando aparece RGI y AES, cuando aparece la discapacidad y otros cuantos elementos. Simplemente con un ejemplo. Voy a hacer una performance de cómo sería el médico que me atendiera si a estas 3 preguntas que os puede hacer mañana mismo el médico porque está en la aplicación de Osabide Global, ¿cómo os podría responder? La primera sería la de la reduccionista, la de receta y castigar. Te vas a poner, que no me has hecho, te vas a hacer 45 minutos de ejercicio intenso aeróbico, no sé qué, te vas a poner las pilas. Podría ser una, culpabilizando. Os pongo un caso de estudio práctico y real de los servicios de orientación. 2 mujeres, ambas tienen las 2 lumbalgia. La prescripción, ¿cuál sería? Todos lo sabéis, ¿no?
Trabajo de fortalecimiento abdominal, estiramientos han dicho por ahí, muy bien, aprobados. Ahora sigo. Una de esas mujeres es una CEO, he puesto CEO por una empresa, la CAF si queréis, de una gran empresa, solvente, económica, estupenda de la muerte ella, independiente, autónoma y sin cargas familiares. A esa persona le podríamos prescribir tranquilamente. La otra mujer es berebere, tiene 5 hijos, ahora está en pleno Ramadán, hace un año que todavía no tiene residencia española, castellano justo y euskera pelao. ¿La prescripción sería la misma? ¿Qué estamos aplicando? La receta deportiva. Entonces, esta idea de utilizar los activos de salud, ¿cómo sería? En los servicios de orientación que tenemos en algunos municipios, lo que hacemos es poner una red de trabajo comunitaria, tanto con personal sanitario como con gente del ayuntamiento, se identifican esos activos de salud y quizás a esta mujer CEO de esa gran empresa, con la prescripción podría ser suficiente, pero a esta mujer berebere tendríamos que crear, seguramente, algún otro tipo de organización comunitaria que le diera cabida a sus características y no culpabilizarla con no te pones, no haces, es que no te organizas. En el 2023, gracias a... Además, esto no viene en este programa, viene en el de deportes, o sea que os tenéis que leer el nuestro, el otro. En el deporte vienen los servicios de orientación y lo que planteamos es esta misma dinámica. O sea, yo soy el ejemplo de la salud en todas las políticas y no solo políticas de salud. ¿De acuerdo? En esa línea, el 23, ¿no, Rebeca? En el 23 aprobamos el Plan de Actividad Física y Deporte. Gracias a las cuñas que nos dejaron meter, la OMS desde el 2018 ya plantea un Plan de Actividad Física y Deporte. El año que viene a Pello le va a tocar presentar en el Parlamento ese plan y defenderlo. Va a ser un plan de vida activa en donde todos estos determinantes deberían recogerse y no simplemente castigar a la población diciendo que no hace y no pone. Y yo con eso creo que ya, simplemente ya le doy paso a Rebeca. Eskerrik asko. Bueno, Unairen adibide praktikoarekin, askotan horrelako adibideak askoz ere esanguratsuagoak dira liburuan, liburuzkan neurriak ikustea baino, edo eta hemen neurriak azaltzea baino. Edurne, lehen arreta. Lehen arretaren inguruan neurri asko jasotzen ditugu, lehen arretari garrantzi berezia ematen diogulako. 3 neurri aipatuko ditut labur-labur jasotzen ditugunak besteak beste txostenean. Planteatzen dugu lehen arretari erabaki ahalmena ematea, ezien barruan, eta noski horretarako aurrekontu propioa, eta berak bere aurrekontua gestionatu ahal izateko aukera. Planteatzen dugu ere arauz ratioak ezartzeak lagunduko lukelako planifikatzen eta hobeto antolatzen. Eta planteatzen dugu ere plantilla 10% handitzea, eta noski, lehen arretako ekipoak sozialagoak izatea maila komunitarioan lan egiteko herrian. Eta bestelako figura batzuk sartu behar dira. Osakidetzako ateak ireki behar dira, baita lehen arretakoak ere. Gizarte langileak, fisioterapeutak, heziketa fisikoko lizentziatuak, podologoak, psikologoak, beldurrik gabe bestelako profilak sartu behar dira. Bukatu behar dugu, osasuna bakarrik mediku, erizain eta administrarien eremu bat denaren ideiarekin. Esan bezala Edurne, neurri asko plantatzen ditugu, baina hemen emaitzak ahalik eta azkarren interesatzen zaizkigu ikustea, zen neurri hartu beharko genituzke ahalik eta azkarren, zure ustetan? Bueno, nire ustez oso beharrezkoa da ikuspegi ospitalzentrista alboratzea eta osasun integralean zentratzea, ez? Benetan importantea den osasun sustapena eta prebentzioa egiteko. Gure ustez oso importantea da ere lehen arretan finantziazio propioa eta bereiztua izatea eta erabakiak hartzeko autonomia izatea. Printzipioz, uste dugu lehen arretak egiten duen lana balioan jarri behar dela eta azken urte hauetan galdu dugun prestigioa eta sinesgarritasuna berreskuratu behar dugula. Beste neurri garrantzitsua ikusten dugu da lehen arretan dugun burokraziarekin amaitzea. Eta adibide bat jarriko dizuet. Adibidez, pertsona bat baldin badoa
ospitalera ebakuntza egitera, zergatik egin behar dio baja lehen arretako medikuak. Ematen du hori lehen arretako medikuak direla espezialisten idazkariak eta horrela hori ez litzateke horrela izan behar. Lehen arretan longitudinalidadea oso importantea da eta bermatu behar da longitudinalidadea. Eta hori egiteko lanpostuak egonkortu behar dira eta egonkortzeko behin-behinekotasunarekin bukatu behar da eta koderik gabe dauden lanpostuak hori azaleratu behar dira. Eta lehen arretan dauden egoiliarrak bertan geratzeko, osasun zentroetan geratzeko ezinbestekoa da kontratu duinak eta erakargarriak eskaintzea geratzeko gurekin lanean. Disiplinan hitzeko taldeak oso importanteak dira ere lehen arretan. Eta ekipoan lan egin behar dugu. Erizainak, pediatrak, medikuak, erizan laguntzaileak, administraren laguntzaileak, danak kategoria guztiak daukate bere funtzioa, baina guztiak gara oso importanteak. Orduan, pentsatzen dugu garbitzalde kide baten lan adibidez, oso beharrezkoa dela, hain beharrezkoa mediku edo erizain batena, ez? Horregatik guri gustatzen zaigu ekipoan lan egitea. Disiplinan hitzeko taldeak beste kategoria osatu beharko lirateke aipatu dugun moduan, eta gaur egun dauden arazo sozialak kontutan hartuta, gizarte langileen figura niretzat ezinbestekoa da, oso importantea da. Eta osasun zentro guztietan egon beharko lirateke osasun gizarte langilearen figura Nafarroan eta beste erkidegotan dagoen bezala. Eta gizarte langileek izan beharko lukete sarbidea historia klinikora behar bezala pazienteak artatzeko. Eta lehen arreta osasun sistemaren sarbidea bagara, dudari gabe administraren laguntzaileak osasun zentrotako sarbideak dira. Eta gustatuko litzaidake mahai gainean jartzea eta hori agerian ustea egiten duten lana. Gure eskerrona egiten duten lanagatik ze bestela paper desente daukate eta horregatik uste dugu administraren laguntzaileak formakuntza berezia beharko luketela. Beste neurri bat importantea dena kontutan hartzeko da kontratazioa handitzea, erizainen kontratazioa osasun zentrotan. Osasun zentrotako lanaren porzentai handia da kronikoen eta pluripatologikoen jarraipena egitea. Eta horretarako ezinbestekoa da koordinazioa ospitalekin, buru osasunarekin eta arlo soziosanitarioarekin. Baina vitala dena da erizain gehiago kontratatzea, pluripatologiko eta kroniko pazienteak hartatzeko eta baita ere disiplinan hitzeko lan taldetan lan egiteko lan komunitarioa eginez. Eta azkenik, baina ez gutxiagoko garrantziarekin etengabeko arretaguneak daude, gure ustez pakarekiko apostua politikoa egin behar da. Azken urte hauetan PNV-ek pak asko itxi egin ditu eta irekita daudenak edo edukinez edo langile sustu egin ditu eta pentsatzen dugu hori barra basa dela eta gure ustez ezin dugu onartu adibidez azken aldian gertatu dena erizaintzan jarri duten pisua, ez? Pakak utzi dituzte medikuri gabe eta hori onartezina da. Ez dugu onartuko ez paken itxierak eta ez ordutegien murrizketak. Gure ustez arazo guzti hauek konpondu daitezke
hori, pakarekiko apostu politikoa eginez eta kontratazio politikoak aldatuz. Hori da gutxi gora bera. Eskerrik asko. Orain Larraitz eta Olatz etorriko dira gurekin, eremu soziosanitarioa jorratuko dugu eta pazientearen ikuspegia, eta hasteko Larraitz lagundu behar didazu eremu soziosanitarioarako, dugun ikuspegia garatzen, Zeren asko hitz egiten da eremu soziosanitarioaren inguruan, baina egunerokoan eta errealitatean zer gertatzen ari da eremu soziosanitarioan, eta nola ardaztuko genuke guk? Bueno, atxaldeon. Lehenengo azalduko de pixka zer den arreta soziosanitarioa, denak argi eduki ditzagun dela gizarte eta osasun zerbitzuen beharrak dituzten pertsonen zaintza zari gerala, osasun eremu soziosanitarioa zitzegitakoan. Eta batez ere zaurgarritasun bat daukaten pertsonen zaintza zari gara, dela mendekotasuna, desgaitasuna, babes falta, gizarte bazterketa sufritzen dutenen arreta zari gera, gizarte eta osasun arreta. Arreta soziosanitarioak ez dauka egitura sendori gaur egun, eta antolaturi dago kontseiluak eta koordinazio mahaietan. Eta orduan, pertsona ez dago erdigunean. Zerbitzutan ardaztuta dago gaur egungo eredu soziosanitarioa. Eta orduan pertsonak dituzten zaintza beharrak, bai gizarteko zaintzak eta osasun zaintzak, sakabanatuta gelditzen dira. Alde batetik gizarte zerbitzutako zaintzetan ikusten ditugu, gero osasun zerbitzutara, nora jo jakin gabe, eta behar dituen baliabideak modu eraginkor eta errez baten jaso gabe. Guretzako arreta soziosanitarioa gizarte eta osasun zerbitzuen integrazioan ardaztu behar da. Eta horrek izan behar du gure helburu nagusia, Horretarago gure programan ere zenbait neurri desberdinak proposatzen ditugu. Alde batetik eta lehen aipatu den bezala gobernantza eredu berria, eremu soziosanitarioan ere horretaragoaz, gobernantza eremu berri bat, eredu berri bat. Beraiekin gana joango gara edo beraiekin elkartuko gara, zaurgarritasuna dituzten pertsonekin eta beraiekin batera, beraien beharrak, zaintza beharrak, bai osasun arloan eta baita gizarte zerbitzutan, beraiekin antolatu, planifikatu, protokoloak diseinatu, beraien parte hartzea bermatzeko. Bestalde, leihatila bakarra nahi dugu, leihatila bakar batean hartatuak izan daitezen pertsona hauek eta ez daitezen ibili batetik bestera. Eta leihatila horretan behaien zaintza behar horiek, izartekoak eta osasunekoak hor bermatuz. Eta horretarako gero ibilbide errazak, sortuz. Eta ibilbide horietan parte hartzen duten langile guztiekin lan egin, eta parte izan daitezen ere ibilbide horietaz. Udaletan, osasun etxeetan, ospitaletan, foru aldundietan ere denak argi eduki ditzagun pertsona hori dagola erdigunean eta horren baitan antolatu bere beharrak. Lehen arreta ere eremu soziosanitarioan oso garrantzitsua da eta gainera dago alderatuta guztiz. Eta guk osasun publikoko zuzendaritza eta institutuan baitan arlo soziosanitarioaren sustapena eta prebentzioaren garapena egingo dugu, gero udal politiketan osasun politikak txertatzeko. Udaletara joan behar dugu, lehen arretara eta udal askotan ditugun zaintza planetan parte hartu behar dugu eta zaintza plan horietan eta zaintza eredu berri horien parte izan behar dugu. Zuk ere aipatu dezun bezala, emakumeen bizitzak ahalik eta osasuntsuenak eta kalitatezkoenak izateko, osasunean eragiten duten determinatzaileen inguruko formakuntzak eta alduntza egingo dugu batez ere emakume zaurgarriak direnekin hasita. Gero zabalduko dugu, baina batez ere hor. Komunitatean dauden kontsumo eta jokabidezko adikzioan hitzen prebentzioa eta jarraipena ere egitura soziosanitario publikoa sortuko dugu, batez ere begia jarrita ere zaurgarritasuna duten kolektibotan, bai direla presoak, direla nerabeak,
Eta abar. Eta gero egoitzak ditugu baita ere, ez? Pertsona asko bizi dira egoitzetan, ez bakarrik adinekoak, baita desgaitasuna daukaten pertsona, menpekotasuna, baita tutoretzapean bizi diren pertsonak, eta hoien osasuna beraien egoitzetan bermatu behar dugu. Eta bakoitzari edo kolektibo bakoitzean landuko dugu, ze osasun eredua behar duten, behaiekin batera bermatzeko beraien osasun eskubidea. Larraitz, eta orain, osasun mentalaren inguruan ere pare bat zertzela da emango ditugu. Osasun mentalaren inguruan kezka asko ditugu, baina bereziki baditugu bi kezka, ez? Bata da buru gaixotasuna duten herritarrak jasotzen duten arreta, eta familia eta pazienteak nola bizi duten gaixotasuna, ze oso estigmatizatuta daude, oso estigmatizatuta daude. Osasun mentalarekin lotuta dagoen guztiak duen estigma benetan handia da. Eta ikusten dugu, ez, bai pazienteak eta bai bereien familiak nola bizitzen duten egoera hori. Eta bestea, sustapenarena. Argi dugu osasun mentala sustatu behar dela. Hainbat neurri planteatzen ditugu, hemen ikusi dut katearen loturak izugarrizko lan egiten ari direnak osasun mentalaren inguruan, eta patologia dualari begira ere jasotzen ditugu neurriak, neurri guztiak ez daude programan, ezinezkoa delako, baina batzuk aipatzarren garbi daukagu osasun mentalak duen estigma borrokatuko dugula, buru gaixotasuna duten pertsonak eta bereien senideak ahalduntzeko. Eta osasun mentala ere, gainerako espezialitateak bezala esiekin integratzeko. Orain, hor periferian daude, eta horrek ere badu esangura bat, horrek ere erakusten du nola ikusten dugun, osasun mentala. Eta garbi daukagu herritarrei arreta jarraitua eta integratua ziurtatu behar zaiela, eta horregaitik ere lagun batek esaten zuen bezala, ez? Gia bukatzen diren, gazteleraz gia bukatzen di ginekologia, okurritzen zaizkizuen eskardiologia, bezala zergaitik osasun mentala, ez dagoen integratua, ez? Garbi daukagu osasun mentaleko sarean, 3 lurraldetan, psikologo, psikiatra eta erizan gehiagoren kontratazioa beharrezkoa dela, herritarrek arreta jarraitua izan dezaten, eta garbi daukagu ere eredu aldaketan sakondu behar dugula. Adibidez, profesionalen proportzioak trukatuz, ez? 3 erizain eta 3 psikologo psikiatra bakoitzeko. Eta ospitaleratzean ere, ospitaleratze irekiak planteatzen ditugu, eta baita etxean ospitaleratzeak ere. Labur zertzela da hauek eman da, erakunde sanitario integratuetara pasatuko gara. Erakunde sanitario integratuetan neurri asko ditugu, esparru askotakoak. Baina begira da, gaurkoan bi eremutan jarriko dugu. Bata, herritarren ikuspegia, pazientaren ikuspegia sisteman integratzeko. Makina bat neurri jaso ditugu herritarren ikuspegia txertatzeko. Ezinbestekoa delako arreta hobetzeko, sistemaren antolakuntza bera antolatzeko, eta hor sartzen ditugu ere itxaron zerrendak, eta bigarrenik begirada jarriko dugu emergentziak erakunde sanitario integratuan. Herritarren ikuspegitik, besteak beste, planteatzen dugu, erakunde sanitario integratuetako zuzendaritzek herritarren ikuspegia txertatzeko tresna desberdinak aktibatzea, gobernantzan ere parte hartzeko, eta bar. Esaterako legegintzaldi honetan, lege proposamen bat egiten hasiak ginen, baina ez dugu denbora eduki bukatzeko, herritarren parte hartzea zehazteko osasun sistema publikoko gobernantzan. Planteatzen dugu ere, herritarrak alde batetik bestera ez mareatzeko eta bidaiak aurrezteko interkontsulten eredua hobetzea. Planteatzen dugu ere, herritarrek itxaron zerrendak eskura izatea, noski datuen babeserako legeak kontutan hartuta, hainbat neurri, ez? Baina olatz, zu minbizia izan duen edo duen, nik ez dakit
zelan esan behar den hobeto, herritar oso aktiboa zara, barrutik bizi izan duzu sistemaren, ez? Onurak eta bere gabeziak, zer eskatzen diguzu? Zer eskatuko zeniguke guri pazientearen eta herritarraren ikuspegitik? Bueno, lehenik eta behin eskerrak eman, ona gonbidatu gaituzuelako. Ni hona nator nire esperientzia kontatzera, baino nolabait hemen ez dauden pertsona guztian ahotsa ere ekarri nahi detona, azkenean gure relatoa ez dalako individuala, kolektiboa baizik. Neri 2008 batean bularreko minbizia diagnostikatu ziaten eta mastektomia bat egin ziaten. Emakume bular bakarra naiz, edo nire alabak esaten duen bezala titikornio brilli-brilli. Ondoren kimioterapia bat jasan nun eta gaur egun hormonoterapia tratamentu batekin nabil eta hola pasa beharko ditut 5 urtez. Tratamentuen eraginez bere biziko albokalteekin bizi naiz, minbizi bat pasadun edo nor bizidan bezalaxe. Eta pixkat kontatu nahi dizuet, nire gurasoak ere oso gazterik hiltziala, azkena ama, 2012an, biriketako minbiziakin. Eta orduan ama onkologikoan hartatu zuten. Benetan, azpimarratu nahi dut onkologikoko eredua excelentea zala arlo guztitan. Zita guztiak, tratamentu guztiak, itzordu guztiak, froga guztiak zentro bakar batean, oso ondo koordinatutako ekipo batekin, beti erreferentziazko profesional bat zegon, amaren kasuan erizainak, bere egoera ezagutze zutenak eta aldiro gurekin kontaktuan zeudenak eta bere ekipoarekin kontaktuan zeudenak, ama hil egintzan, baino ezin dut sekula behar bezain beste goraipatu bertan jaso gendun arreta. Eta noski, neri 2008 batean tokatu zitzaidanean, esan nun, neri ere berdina pasako zait. Tamalez, justu kontrako esperientzia izan dut. 7 osasun zentro ezberdinetatik ibili naiz, errekarriz, errukarri, 7 zentroiek beraien artean ikaragarrizko deskoordinazioa izan dute, bakoitza bere agendarekin, itzorduak emateko sistemarekin, frogak gauzatzeko sistemarekin, eta dena da deituko zaitugu, beti telefono dei baten baitan. Orduan, nik ez dakit, norbait kapazadan irudikatzeko zepuntutarainoko estresadan, ez jakitea zein dan minbizia daukazu eta zure ibilbide hortan urrengo pausoak zeintzuk izango diran. Orduan, beti esaten dugu, ez gara zenbaki bat, ez gara barra kode bat. Pertsonak diagnosia jasotzen dugu, bizitzan ditugun motxila, arrakala eta zailtasun guztiekin. Orduan, sistema oso ondo harremantzen da gure minbizidun zelulekin, badaki ebakitzen, erretzen edo pozointzen. Baina zer gertatzen da minbizi zelula horiek bizi ditugun pertsonekin? Hoxe nahi dugu, lehenengo aldarria horixe da, gure onkologiaren humanizazioa. Eta horretarako berriro aldarrikatu onkologikoan geneukan eszelentzia eredu hori. Behar ditugu ez hormigoizko eraikin txupi fantastikoak edo Amancio Ortegari sekula behar adina eskertuko ez dizkiogun doaintzako makinaria horiek, behar ditugu pertsona gehiago, mediku gehiago, erizain gehiago, behar ditugu baita ere fisioterapeutak, osteopatak, jarduera fisikoan adituak, sexologian adituak, fundamentuzko psiko-onkologia zerbitzuak. Ze esaten dizuedan bezala minbizia multifaktoriala da. Eta tratamentu guzti horiek beharrezkoak zaizkigu gaixotasunari aurre egin ahal izateko. Orduan, lehenik eta behin onkologiaren humanizazioa eta baliabide personal gehiago. Eta bigarrena, hona ekarri nahi dut, nik bularreko minbizia daukat, 8 emakumetatik batek izango du bularreko minbizia, eta 10-etik 3 garatuko dute edo dugu metastasia, eta metastasia daukaten emakumek beti aldarrikatzen dute. Ikerketa gehiago behar dela biziraupen gehiago izateko. Ikerlariekin biltzen garen aldiro, benetan negargarria da, ze baldintza prekariotan ikertzen duten, 3 hilabetero, 6 hilabetero diru laguntza baten zain eta burokrazian murgilduta ikerketara dedikatu beharrean. Bere baldintzako betzea premiazkoa eta ezinbestekoa da. Eta bestalde burokrazia gutxiago onartuta duen tratamentuak gaixoentzako eskuragarri izateko. Bataz besteko 200 egun tratamentu bat aprobatzen danetik osakidetzak eskuragarri daukanera, minbizia daukan norbaitentzako hil ala hil da. Baina baita ere aldarrikatu nahi duguna da gaixoa gehala, pazientea gehala noski, baina gure prozesuaren parte aktibo izan nahi dugula. Eta aktibo izan gaitezkela elkarteetan parte hartuz, osasungintza defendatuz, gure artean saretuz.
Bizitza guretzako, igual ez dalako luzera jokatuko, baina bai zabalean eta bizitza esanguratsuak nahi ditugu. Tamalez gaur egungo egoera nahiko negargarria eta kezkagarria da, baina hiltzan gure Inurri Leire Pagadizabal lekzion bezala, amore emateko beti da goizegi. Eskerrik asko. Eskerrik asko, onartzuei. Jarraituko dugu, eta orain emergentziakera pasatuko gara, emergentziak erakunde sanitario integratura. Alako hitz hunkigarriak eta gero ez da erresa pasatzea, baina pasa beharra daukagu. Erakunde sanitario integratu hau ez ezaguna handia da, baina hil edo biziko zerbitzua da. 2012 horrari gara, Carlos, izugarrizko borrokan hobetu nahian. Zen horri proposatzen ditugu datorren legegintzaldira begira? Bai, emergentzitan zer esan. Hiru gerente, azken urte gutxi hauetan, eta kuriosoa, baina bakar batek ere ez du bere proiektua azaldu, ezta? Ez dakit ezagutzen duzuen oso ondo zer den emergentziak, baina emergentziak mugitzen ditu ambulantziak, baina badauzka 3 zentro koordinadore, bat Gasteizen, bestea Donostian eta bestea Bilbon. Behar bada zentro koordinadore hauek dira momentu honetan problema nagusia. Aspalditik dator zentro koordinadore hauen egoera txarra, antolakuntza txarra, aspaldi abiatu zen zentrokide izeneko proiektu bat hauei buelta handia eman nahian, gaur egun erabat utzita dagoen proiektua. Eta antolakuntza txarroni bat zezaio gaur egun profesionalen falta ikaragarria. Zentro koordinadoretan ere, normala da gaur egun zentro koordinadoren batean medikoa falta izatea. Adibidez, Araban medikurik ez balin badago, saldu nahi digutena da, saretuta dagoela dena, eta lasai Gipuzkoan badago, bai, baina mediko gutxiago daude. Eta hau, saretua dagoela esatearekin bakarrik ez da nahikoa. Saretu egin behar da benetan eta antolatu egin behar da, ezta? Eta hori ez da horrela. Giza baliabideen arazo ere badaukagu ambulantzietan. Ambulantziak egun batzuetan etengabeko atentzio guneak bezala medikurik gabe ere geratzen dira. Eta integrazioaz zer esan, ezta? Oinarrizko ambulantzia batek hartatzen bazaitu, oinarrizko ambulantziatan 2 teknikari joaten dira, eta hauek guztiak azpikontratatuta daudenez, beraiek hartatzen bazaituzte, beraiek egindako txostena, ez da zuen historia klinikotan azalduko. Baina Tolosa edo Elgoibarreko ambulantzia medikalizatuak hartatzen bazaituzte, ere ez, ze hauek ere konzertatua dira, eta beraiek egiten duten historia klinikoa, ez da zuen historia klinikoan sartuko, ez da. Egoera guzti honek ekarri du leheno Rebekak aipatu duen tentsio egoera, borroka egoera, greba egoera, eta guk arlo honetan 2 aldaketa potente planteatzen ditu. Batetik publifikazioa hemen ere, ez doka zentzudik asistentzia ematen duten ambulantzia hauek azpikontratatuta egotea, eta bestetik giza baliabideen politika hemen ere errotik aldatu beharra dago. Beste 2 adibide etxo. Duela gutxi martxoak 9ko astebukaeran naztuta ez banago, A15ean istripu handi bat egon zen, kotxe pila batera istripua izan zuten. Hau tratatzeko metodo ezagun badago, biktima anitzetako gertakari metodoa ditzen diogu, baina hau entrenatu beharra dago. Eta aspaldian emergentziaken ez da horrelako entrenamenturik, ez da prestakuntza nahikorik egin, hori erabat utzita dago. Baina eske hori, baina okerrago, eske ja bertako profesionalek prestakuntza reklamatzea ere hain urrutek ikusten dute zuzendaritzak ambulantziekin eta zentroekin bilerak egiten ez dituenean, entzun, hori falta da nagusiki. Akaso zuetako norbatek deskargatu du
Osakidetzak atera zuen bihozgeldiaren aplikazioa telefono da. Bueno, konsultatzen bat duzue, ikusiko duzue ze zaharkituta dagoen eta noiztik ez den hori ere berritu, ez da. Zer eskainiko diogun emergentziak eri? Gerente berri bat. Zuzendaritza bat emergentziakekin bat egiten duena. Emergentziaken proiektua sinisten duen zuzendaritza bat, ez da? Entzungo duena, kudeatuko duena, pasako dena suak itzaltzetik kudeatzera, eta, orain arte, aipatu ditugun lerro hauek martxan jarriko dituena. Autonomiakin, lehen aipatu dugun bezala, baina erantzukizunarekin. Carlos, eta bukatzeko, lasai, bukatzen goaz, neurri batzuk bai aipatu nahiko nituzke, eta, gero hemen zaudeten eragile elkarte desberdinetakoak zuen neurriak ez baldin baditugu aipatu, ikusi programan dauden, eta ez baldin badaude, deitu lasai, baina seguro aurkituko duzuela zuen programan. Bai aipatu nahiko nuke, bukatzeko COVID iraunkorra duten herritarrak dituzten beharrak identifikatu eta behar duten arreta jasotzeko ibilbidea diseinatuko dugula, baina beraiekin egingo dugula, hauek ere oso abandonatuak daude eta egon dira. Kanpaina bat egingo dugu ere tarteka herritarrak zainketa aringarrien plan pertsonalizatua egiteko duten eskubidea ezagutarazteko eta sustatzeko, oraindik hau ere oso eremu ezezaguna delako. Osakidetzan genero ikuspegia osasun arretan, ibilbideetan eta ikerketan txertatzeko azpi zuzendaritza bat sortzea dugu asmoa. PADI programa ere zabalduko dugu, 65 urtetik gorako herritarrentzat, eta lanbide arteko gutxieneko soldataren errentatik berakoei eta behar bereziak dituztenei ere. Ezi bakoitzean, herrialdeko kirolegokituko federazioekin, zein desgaitasuneko elkarte desberdinekin, lanketa bat egingo dugu herritar guztiak behar bezala hartatzeko. Askotan, gure osasun etxeetan eta ospitaletan ez ditugu kontuan, ez daude prestatuak herritar guztientzat. Ez bakarrik eraikinari eta azpiegiturei dagokienean, arreta ereduan ere. Ezi bakoitzean doako formakuntza iraunkorra, egonkorra eskainiko dugu euskeraz ez dakiten osasun profesionalentzat. Sistema publikoa da gure apustua. Horregatik, azken urteotan eman den privatizazio progresiboaren ondorioz, privatizatutako zerbitzua publifikatzeari ekingo diogu, horretarako auditoria bat egingo dugu, dauden kontratuak aztertuko ditugu, ezi guztietan, Osakidetzako zentraletan eta baita osasun departamentuan, eta heldu beharko diogu ere, esaterako biltegien azken privatizazioari eta bar, eta bar. Ikerketa proiektu handia bultzatuko ditugu, ze ikusten dugu proiektuak oso zatikatuak daudela, oso erakunde desberdinen laguntzen pean, eta iruditzen zaigu arnaz luzeko ikerketa eredua behar dugula. Eta ikerlariei lana erresten saiatuko gara, ikerlariak ikerketara dedikatu ahal izateko eta ez burokraziara. Eta burokrazia lanak egiteko, pertsonala behar bada, pertsonala jarriko dugu, baina burokrazia hori ere murriztu albaldin badugu, murriztuko genuke. Labur hause, eta gaurko saioa bukatzeko, Peiori emango diogu hitza, berak gaurko ekitaldia izteko, eta behin saioa bukatu eta gero, nahi badozue, tarte bat irekiko dugu, galderetarako, mesedez galdera saiak ez, txantxagazan, galdetu nahi duzuen guztia. Ez baldin badakigu, esango dugu ez dakigula. Eta benetan, mila esker, saio guztia hau jarraitzagatik. Arratsalde on guztioi eta mila esker gaur hemen egotearren, eta mila esker Rebekari eta lantalde guztiari egindako lanagatik programa osatzen eta gaurko aurkezpen hau prestatzen, eta mimo honekin aurkezteagatik gaurko
saio hau eta gure programa osasunaren inguruan, eta aitortza bat egin nahi du baita ere Rebekari, ez soilik programaren lanketan egin duen lanagatik, baita ere azkenengo urteetan parlamentuan egindako lanagatik. Uste dut demokrazia parlamentario baten oposizioaren lana dela gobernua kontrolatzea, gobernua fiskalizatzea eta gobernua presionatzea. Hori da demokrazia parlamentario baten oposizioaren lana. Eta uste dut, herri honetan gauza desente dauzkagula faltan, nabarmena da osasun sistema publikoan dauzkagun gabezia, gaur hortaz hitz egin dugu, baina badugu faltan baita ere bestelako kultura parlamentario bat. Askotan gure ekimenak ez dira aintzat hartuak izan, ez gara entzunak izan, eta gutxietxiak ere izan gara parlamentuan. Nik uste dut demokrazia parlamentario batek eskatzen duen kultura politikoan bestelako jarduera bat eta bestelako jokabide bat behar dela gobernuaren partetik oposizioarekiko, eta uste dut Rebekak azkenen urteetan arlo hontan lan emankorra egin duela eta lan horren emaitza ere ikusi dela. Gure aukeren arabera saiatu gara Osakidetzan ikusten genuen gainbehera horren aurrean erreakzionatzen eta gure erantzunkizunez jokatzen lan parlamentarioaren bidez. Azkenengo asteetan esan izan dugu gure ustez Osakidetza badela herri honetan gertatu den gainberaren edo daramagun inertzia dekadente honen adibide garbi bat. Dela paradigma. Nola kalitate altuko zerbitzu publiko bat ikusi dugun degradatzen gure begien aurrean. Eta nola iritsi garen puntu batera, non ja Osakidetzaren egoera, osasun sistema publikoaren egoera den gizartearen kezka nagusiena. Nagusienetarikoa, nagusiena ezpada. Eta hori bada gainbera baten emaitza. Eta nolabait Osakidetzaren gainbera horrek adierazten du edo ordezkatzen du baita ere politika publikoen beste esparru batzuetan, herri honetan, herri honen zati honetan gertatu den gainbera, edo daramagun inertzia dekadente hau. Gure ustez importantea diagnostikoa argia izan dadila. Osakidetzan gertatzen denaren inguruko diagnostikoa izan dadila honestoa, izan dadila zintzoa eta izan dadila argia eta herritarrei hori zor diegu. Guk ez dugu inolaz ere partekatzen gaur Osakidetzak bizi duen egoera denik pandemiaren ondorioa. Pandemiak tensionatu ditu osasun sistema guztiak, baita gurea ere, baina gaur hemen argia salduenez, Osakidetzan dauden egiturazko egoerak bazeuden pandemiaren aurretik, eta hor jarraitzen dute egoten pandemiaren ostean ere okertu espaldin badira egoera batzuk. Beraz, ez da egia Osakidetzaren egoera denik pandemiaren ondorioa. Eta uste dut, hau zorroztasunez eta argitasun guztiarekin esan behar duguna. Gaur Osakidetzan daukagun egoera da, kudeaketa oker baten ondorioa, da planifikazio falta baten ondorioa, eta da personal politika oker baten ondorioa batez ere. Eta beraz, erantzunkizun politikoak daude, eta erantzunkizun politikoak asumitu egin behar dira. Asumitu behar dira, izan dadin diagnostikoa zuzena eta ondoren jarri aldaitezen behar diren konponbideak, soluzioak egorari buelta emateko. Gu saiatu gara proposamen bat osatzen, proposamen integral bat. Eta horretarako harreman zuzenean egon gara azkenengo urteetan Osakidetzako profesionalekin, erabiltzaileekin eta nolabait osasun publikoaren inguruan dauden eragile askotarikoekin, baita ere sindikatuekin. Saiatu gara azkenengo urteetan egin dugun lan hori jaso eta horrekin Osakidetza berriro zutik jartzeko programa bat osatzen. Lau zutabe esango nuke dituela programa horrek, gobernantzan behar da aldaketa sakoneko bat Osakidetzan, gobernantza zentralista eta vertikal batetik pasatu behar da gobernantza parte hartzaile batera, eta profesionalak parte egin behar dira, profesionalak direlako Osakidetzaren egoera gertutik ezagutzen dutenak, badakitenak zerk funtzionatzen zuen, zerk utzi dion funtzionatzeari eta zergaitik. Baita ere erabiltzaileekin noski eta herritarekin oro har, baina gobernantzan behar da aldaketa sakon bat. Behar da, esan den bezala, personal politika berri bat, lan baldintzak ziurtatuko dituena, behin-behinekotasuna edo interinitatea asko jaitsiko duena, eta profesionalei karrera profesional erakargarriak eskainiko dizkiena. Lehen arreta indartu behar da, lehen arreta delako sistemaren oinarria eta sistemak huts egiten du oinarritik bertatik, eta esan denez hemen behar da, osasuna eta osasun publikoa ulertzeko adiera zabalago bat, osasun mentala konsideratuko duena eta baita ikuspegi soziosanitario bat. Beraz,
behar da erregenerazio oso bat. Erregenerazioa da behar dena Osakidetzan. Eta hori egin behar da, esan dudan bezala, jende askorekin. Eta gu konpromiso hartzen dugu, hau egiteko jende askorekin, herritarrekin eta baita noski Osakidetzako langileekin. Eta esango du gauza bat, eta badakit hau zaila dela esaten, baina uste dut gure arduragatik esan egin behar dela. Osakidetza da EAEko enpresarik handiena eta enplegatzaile handiena. Eta beraz, kudeaketa postu nagusietan, egon behar dira herri honetako kudeatzailerik onenak. Eta hori ez da horrela izan azkenengo urtetan. Eta daukagun arazoaren zati handi bat bada hori. Eta hau, ez dakit, erreza dozaian esaten, baina uste dut daukagun arduragatik esan egin behar dela. Osakidetzan jarri behar dira kudeatzaileek onenak. Alderdi batekoak izan edo bestekoak izan. Eta hori da guk hartzen dugun konpromisotako bat. Herri honetako kudeatzaile onenak jarri behar dira herri honetako, zati honetako enpresarik handiena den Osakidetzaren kudeaketa postu nagusietan. Eta uste dut behar dugula estatu itun bat. Zau ez dagun batetik bestera konpontzen, neurri batzuk jarri beharko dira martxan berehala eta inpaktu batzuk izan beharko dira berehalakoak edo epe laburrekoak, baina honi buelta ematen denbora beharko da. Nik uste dut deno garela hortaz kontziente eta behar dira politika publiko batzuk koherenteak denboran mantenduko direnak. Eta horretarako behar da estatu itun bat. Eta hau badago harremanduta gobernantza ereduarekin. Eta gu azkenengo asteetan esaten ari gara, behar ditugula gobernuak sede argiak dauzkatenak. Eta horretarako egin behar da analisi bat nola dagoen herria. Kasu honetan nola dagoen Osakidetza. Eta planteatu behar da helburu argi bat. Berreskuratu behar dugu Osakidetzak izan zuen kalitatea. Osakidetza berriro zuti jarri behar da. Baina hori izango da urtetako lana eta egin beharko da jende askorekin batera elkarlanean modu kooperatiboan. Hori da gure konpromisoa. Estatu itun bat izan dadila Osakidetzaren regenerazioa eta horretarako behar den konpromisoak hartzea. Uste dut herri honen ambizio nazionala ikusi behar dela datozen urteetan Osakidetza berriro zuti jartzeko aleginen. Uste dut gai garela horretarako eta hori konpromiso bat izan behar dela, herri konpromiso bat. Edozein kasutan, guretzat lehentasuna izango da Osakidetza datozen urteetan. Eta hau esan da, zuen galderen txanda da orain, eta lantalde hau, eta niri dagozkidan gaietan bintzat, preste hongo gara zuen galderak erantzuteko. Mi esker denoi. Bueno, haze lana dakazuen aurrean. Mila esker, baina, ni naiz Kontxi, opako kide batekoa, Donostikoa.